Sortzuk funtzio nagusi bat dauka. Funtzio nagusi bat egozten dio bere buruari. Eta hori da prozesu subiranista azkartzea. Hori da aurtengo ikasturterako dugun erronka nagusia. Baina erronka nagusi horren baitan 3 erronka zehatz aurrikusten ditu. Lehen erronka zehatza ezkerreko subiranismoa eta azken batean haren etxe amankomuna den Euskal Herria Bildu indartzea. Zen eta behin baino gehiagotan esan dugun bezala, Euskal Herria Bildu da prozesu subiranistaren bermea eta motorra. Bigarren erronka zehatza. Burujabetza prozesua gizartez, eduki sozialez, herriz bete beharra dago. Hay que llenar el proceso soberanista de sociedad, de pueblo. Porque tanto el acuerdo sobre el nuevo estatus de las Congadas como el cambio político en Nafarroa, como ese proceso de institucionalización de Ipar Euskal Herria necesitan, como ya he dicho, de un profundo y gran impulso social que los haga irreversibles. Eta hirugarren erronka zehatza eta azkena. Presoak kalera ateratzea.